Ongi etorriak Alejandro Tapia Ayestaran, edo Iruntxo Berriko Alejandro, edo Tapia margolariaren omenaldi honetara. Mila esker, Oreka T-Ixako musikariok, zuen hotxezko sarrera ederrorengatik, eta mila esker Joaquin Paola, Alejandro dela eta irudiz eta hitzez osatutako zure agurragatik. Jakin behar duzue, azken 25 urteotan, Joaquin Paola eta Juli berezi hartua izan direla Tapiaren lehen auzoak, hori baino gehiago, lagun minak. Etxean elkarrekin pasatako 100 orduetan hainbeste konplizitate jositakoak. Alejandro Tapia artista eta gizonaren omenaldi txiki honetara, Usurbilgo udalak, Alejandro Tapiaren familia eta inguruak, eta Noa Kultura Elkarteak gonbidatu gaituzte. Lehenbizi ikusiko dugu beste bideo labur bat, 2009an Aginako Eliza Zaharrean antolatutako erakusietarako preparatua. Laburbiltzen duena, Alejandro Tapia xume bezain handiaren ibilbidea. Ondoren, Orioko Angel Andu Lertxundik eta Usurbilen sortutako Antxon Olariagak, ezagunak biak, idazlea bata, artista plastiko bestea, azalduko digute nor eta zer izan zen artearen munduan Tapia. Gero, Amaia Zubiriak, Alejandrok bereziki estimatzen zuen kantariak, bere seme Elorta Amuruarekin zenbait abesti kantatuko dizkigu. Amaieran, Noa Kultura Elkartearen ordezkariak eta Usurbilko alkateak hartuko dute hitza. Baina, esan da bezala, orain dator, Mikel Beraetxek, orain dela urte gutxi, artistari eskainitako erreportajea. Piztu bideoa. Alejandroren bizilagunak izan garenok, ondo dakigu, ez dagoela aginako izan beharrik Tapiaren artea baloratu eta haren pintzelarekin emozionatzeko. Baina, gainera, aginarrok sentitzen dugu, gu gaudela Alejandrok hainbeste aldiz eta hainbeste modu ezberdinetan margotu zituen paisaia horietako parte. Herribera eta muino horiek, artosaiak, sagaztiak, plantanuak, zeru horiek, txokoalde iluneko argiak, hori herrilua, Alejandroren arbasoen eta gure arbasoek landu eta kolorestatutako paisaiak dira. Duela 40 urte, 1977 urrun hartan, defenditu genituen paisaje horiek espekulatzaileen kontra. Eta gaur ere erraustegi usteletik defenditu behar ditugu. Aginar gehienek seguru aski ez zuten ondo ulertuko baserriko gazte bat lanak utzi eta pintatzen hastea. 1958 hartan Parisera joatea, eta gainera pintatzen hasita guk ez entenditzeko modu batean pintatzea. Eta hala ere, Alejandro gurekin ari zen konprometitzen, gure paisajeekin. Eta ez hitzez, ez letra lodizko esaldi eta manifestuekin, pintzelarekin eta kolorekin konprometitu zen Alejandro. Eta horregatik gaude gu eskertuta. Bihotzez eskertuta gauden bezala, 1976an hasi eta bera hil arte, San Prasku jaietako ia kartel guztietako irudiak oparitu zizkigulako. Baina aldi berean, xumetasun hortatik, Alejandro Tapia norbait bazen esan dugunez artearen munduan. Hortaz hitz egingo digute orain, Andu Lertxundik, idazleak, eta Antxon Olariaga, marrazkilariak. Ondoren, Amaia Zubiriak eta Elorta Amuruak kantatzeko. Aurrera bio. Ekitaldi hau bugatu aurretik, mila esker eman behar dizuegu etorri zareten guztioi, eta zer esanik ez hemen parte hartu duten guztiei. Hala ere, baimenduko didazue, aipamen politiko bat egitea, gaurko egunez. Ze Alejandro abertzalea eta euskaltzalea ezagutu dutenak, eta dugunak, ziur egongo dira gaur, 2017ko azaroaren 3, gaur kezkatuta egongo zela, bizi balitz, bai Euskal Herrian gertatzen ari denarekin, eta baita Katalunia nozitzen ari den zanpaketarekin ere. Tapiak ere jasantzun zanpaketa hori, zentsura itxusia, Kiela hontatik metro gutxira, hor dago haua demokraziaz beteta eskubideak aldi berean kimatzen dituztenen arrastoa. Herri batasunaren ilegalizazioaren ari luzia itiraka,
Egun batez, gizon ilunek brotxa beltzez zikindutako artelana hor dago. Alejandrori gero, denborarekin eskaini ziotenean bere murala berritzea, erantzun omentzun horrela ondo zeola. Horrela ere, ura bazela artea. Eta horregatik ere eskerrak ematen dizkiogu dago lekuan dagola. Beraz, lagunok, amaiera iritsi gara, ez gogoratu gabe, hor goian badaukazuela erakusketa interesgarri bat, nolabait Alejandro Tapiaren etapa diferentetako margoak biltzen dituna, eta posible izan da Usoa Zumetak egindako lanari eskertzen zaioari ere. Amaiera iritsi gara, Oreka Teixako Arkaitz eta Mikelek bere hotsezko artearekin itxiko dute ekitaldia, eta aurretik Noaua Kultura Elkartearen izenean Idoia Torregarai, eta bestaldetik Usurbilgo alkate Xabier Arregik zerbait esateko daukate eta emateko Alejandro Tapia Ayestaranen senitartekoei.